Arratsaldeon, leku pleno honetako gai ordena, dauz 3 puntu eta erreguek eta galderak. Hasien goara, orden baten barruen. Hasien emango zego. 2017ko martxoaren 29 eta apirilaren 12an izandako batzarri dagozkien aktak onartzea. Inork badauka zeozer, aldatzeko, gehitzeko. Bale. Onartutzat emoten dira. Bigarren puntua, Itziar de la Puerta Vallejo Andreak Santana Goian hiri jardueraren programaren barruko sektorizazio plana idazteko baimena eskatu du. Proposamena da, ez hartzea kontuan Itziar de la Puerta Vallejo Andreak Fernando Zubiaurre jaunaren eta beste batzuen izenean Santana Goian hiri jardueraren programaren barruko sektorizazio plana formulatzeko baimen eskabidea. Arrazoia da, aurkeztutako dokumentazioan ez delako egiaztatu Euskadiko lurzorari eta hirigintzari buruzko 2006 legearen 93. artikuluak eskatutako bideragarritasun baldintzak erabaki honetan adierazi diren arrazoi guztiak direla eta. Bigarrena, adierazitako baimenaren eskabidea artxibatzea. Hirugarrena, udaleko diru zaintzan baldin eta bidezko bada zerbitzu publikoa ematearen eta administrazio jarduera gauzatzearen ziozko likidazioa egingo dela. Laugarrena, ebazpen honen eta legez egoki zaizkion errekurtsoen berri emango zaio interesdunari. Hori da proposamena. Gai honi buruz, nik Alberto Nordez ingo dut berba, ze Albertok ezin dugu egon eta eskatu dozte nik azalpantzu bat motie, baina, bueno, gai honi buruz, eukigendun maiatzaren 10 eukigendun batzorde informatiboa, eta han teknikariek, bai arkitektoak eta lege aholkulariak eman euskun txosten hau, nun justifikatzen dan, zelan falta diren justifikazio horrek, eta, bueno, aurkeztu eban dokumentazioa zieran eman eutxon 20 egun betetzeko edo plangintza hori eta justifikazio hori betetzeko, aurkeztu eban beste dokumentu batzuk, baina teknikarien arabera ez dira betetzen legeak agintzen dan baldintza guztizek eta horregaitik geratzen da, ez da onartzen proposamen hau. Orduen proposamen honen aldekoak, aho batez onartzen da. Hirugarren puntua da, Gernika Lumoko zarata mapa eta ekintza planaren behin betiko onarpena bidezkoa bada. Gai honen inguruan, hauxe da proposatzen dana. Gernika Lumoko zarata mapa behin betiko onartzea. Gernika Lumoko ekintza plana behin betiko onartzea. Bizkaiko Foru Aldundiko ekonomia eta lurralde garapenerako sailera bidaltzea bertan egindako txostenari emandako erantzuna. Alegazioi erantzuteko idatzia bidaltzea interesdunei. Eta akordio honen kopia Euskal Herriko aldizkari ofizialean eta Bizkaikoan argitaratzea. Hori da proposamena. Bueno, dakizuenez, urtarrilan egin genduen lehenengo onarpena, gero esposizio publikoa izan zen martxoaren 27tik maiatzaren 3 arte, eta harin hau euki genduen esposizio publikoa hasi baina harin hau jardunaldi bat, nun etorri zen
ekintza plana eta zarata mapa egindakoen enpresaren arduradunak eta azaldu gendun zertan datzan dokumento horiek. Esposizio publikoan edo tramite horretan aurkeztu diren bi txosten, bata izan zen aldundiko herrizailako txosten bat, eta gero beste alegazio bat Itziar Basterretxeak eta Juan Ignacio Elgezabalek aurkeztu ebana. Pasadan hastien euki gendun bebai batzarra, ingurumen batzarra, eta han pentsa gendun zelan erantzun alegazioari eta txostenari. Aldundiak aurkeztu eban txostenaren erantzuna teknikoa da, ze azkenean da ze sistematik atara da bezen nivelak eta errepide foralaren eragina zer daukan, eta beste kasutan partikularren alegazioari buruz dira bi gauza baten garrantzitsuenak, eta dira losalek egiten den zaratagaitzik, eta ETS daukan makina, gabaz egiteko lanak daukan makinagaz egiten den zarata, eta beraren alegazioa jarraitu, sartu duguz, ez zarata mapan, ze zarata mapan ezin da sartun horren neurketak ze puntualak direlez, azkenean zarata maparen bakarrik islatzen dira kontinuak direzen zaratak, baina sartu dugu ekintza planan, zelan horrek arazoak dauzela, eta zelan udaletik sariatuko gara horren arazoak konpontzen. Alde batetik esan, losalek bebai, bialdu dozkun txostentxo bat esanez, zelan dauzela eurek bebai, euren arazoak saiatzen konpontzen, eta ETS-gaz gabize harremanetan, ze euren asmoa eta euren ekintza planan, baina ondino ez dakit noiz izango dan soluzioa, izango da musikara eroatie makina horrek, musikera edo lurzoru zarata jenti ez dauen lekura. Eta harin hau, eta hori neurri hori hartu arte, jarriko dabela neurri zuzentzaile batzuk konpontzeko dauen zarata. Eta horren arabera, saiatu gara plangintzan sartze horrek neurrizek. Eta hori da. Bai, nik uste dute eskertzekoa dela, herritar horrek egin daben esfortzue euren alegazioak aurkezteko, nik uste ondo tratatu dizela, eta egize da mapan bertan ezin zirela txertatu, mapa beste dokumentu tekniko bada eta beste helburu batzu dekoz, baina ekintza planean agertzie, marketan da, gure herri zen zeintzu diren lehentasunak, eta nik uste dut, trenak egiten dauen zaratiek, gabeko zarata hori, eta industrialdetik etorri daiteken zarata, badirela keskatzeko modukoak, eta ondo dau, udalak lehentasun moduen hartzie, eta horreri konponbide emoteko, bidea zabaltzie. Eta zentzu horretan, posik eroan dan bidea itik, eta lortu dan dokumentuak aitik. Bueno, proposamen honen aldekoak aho batez onartzen da. Erreguak eta galderak. Bueno, ni hasiko naz. Bueno, lehenik eta behin, hemen bizi zen dugune, ezin, ez da egit, komento barik gelditzu ez da, badanok hartu dugu sorpresa, ona zertoru gara, eta ikusi duz gazte batzuk hor, eta lehenik eta behin ikustu dut euren jarrera, zen alda informala, baina desde luego ez da izan ez mehatxurik, ez da ere errespetu faltarik, ez da zaratarik, eta ez zerretanik benetan kritika bat ingo dutzu Jose Mari, nik uste dut aukera bat galdu duzule. Aukera auki duzunik, lan egin izan dotezen instituzioetan, bai Gurutzetako ospitalean, bai unibertsitateen horrelako egoera batean, egiten dana da ordezkari bateri
gonbidatu barrura sartzeko eta hartzen da 5 minututan entzuten direze beren kezkak edo ostantzien ona etorri eta elkarrizketa bat eskaini. Uste ez da egite konturatzen garen gure herriko seme alabak izen dizela honek, ez dela kanpoko inorretorri nik asko ezagutzen dutez, guraso ezagutzen dutez, eta euren aldarrikapena zilegiz da, moduek, badinot, informalak izan aldire, baina gure herriko jentie da, eta nik uste dut municipalak bidaltzi lehenengo momentutik baino, beste zeozer urten nonor gobernuko nonor urten da gonbidatu sartzeran ikustute egokiagoa izango zala. Eukiko gu denbora berbaiteko arazoaz, liburutegiaz eta beste gauza batukaz, baina hori esan barik ezin gelditu. Eta esan behar dutena bebai horreaz lotute dago, eta nik uste dut herri honetan hartzen diren erabaki batzuk azalpena behar diabela. Nik batzutan, pentseta dutenien, erabaki bat justifikatzeko 3 modu dauzela. Alde batetik dauz irizpidiek argi egoten dire, idatzita egoten dire, eta araututa egoten dire. Eta irizpideek ez daunean batzutan emoten dire arrazoiak. Eta arrazoiak izen aldire, justifikazio handikoak edo txikikoak. Eta ez irizpiderik eta ez arrazoirik ez daunean atxakizek emoten dire. Eta batzutan, erabakiak azaltzen ez direnien, arbitrariedade kutsu bat egon alda, ez dakizulako zergaitik hartzen diren erabaki batzuk, eta zergaitik hartzen diren beste batzuk. Ez to berbain gure liburutegiaren inguruen, ez to berbain gure langileen balorazioen inguruan, ez to berbarik egin gure umen minbiziaren inguruen, baina gauza guzti horrek lotuta dauzta ulertuko doztazu. Akauen egingo du galdera, baina gauza batzuk komentati arren hemen. Herri honetan, pankartak eta kartelak askotan indogu berba, pankartak eta kartelan inguruen, pankartak, kartelak edo erakusketak edo danadalakoa jarri kendu eta toleratu egiten diren, hori da, hain zuzen geure galdera, ez dakigun zeintzu irizpideen arabera. Irizpiderik ez dauenez, zein arrazoiren arabera, eta arrazoirik ez dauenien, zein atzakiren arabera. Adibide bat ipinigot, mentxe egon dire untxe gaztiek, eta gaztiek eskatzen dabe, liburutegiz hobetzie. Eskakizun, zilegi bat, posible edo imposible izen aldana. Oindala egun batzu, egon da hemen kartel bat, pankarta bat hori eskatzen, eta kontu da, ordu bete eskaz iraune bala, kartel horrek. Nonok agindu ebalako kentzie. Nik dakidanaren arabera, alkatetzak deko horrelako aginduak emoteko eskumena, gogoratzen dut, hor badaue ordenantza bat horren inguruen, eta alkatetza deko. Eta pankarta horrek, badinot, ordu bete iraun ban, eta ez dakigu zaitik. Pasadan irailan egon zanien bizikleta astea eta bizikleta eguna ospatu zanien, egon zan bidegorriz erreklametan pankarta bat, pankarta hori kendu egin zan ordu bete baino harin jau, eta osoko bilkuran galdetu nabenik horren inguruen, eta erantzune izen zan, aizie fuerte oala, eta aizie horrek, lorontzi batzuk eta zuaitz batzuk botatzeko arriskue ekarten ebala, eta horretik kentzeko agindu zala. Badinot, arrazoiak, aitzakiak eta irizpide, bai. Eta egon da orain gitxi, kartel bat bertoko langilek ipinit, eta arepe, ez da gizei iraupen eukiban, baina orduetakoa. Eta gero, badauz beste gauza batzuk, eta badinot, enoa konkretamente liburute izedan, zer dan edo zerreztan. Badau horre erakusketa bat, inkluso behien zulo alteko zena, eta hortxe dau, eta badau beste erakusketa bat Labairua plaza barri horretan, inkluso zuloak egin behien, eta hori toleratu eta onartu egiten da, gureneke jakin, ia neure taldiek edo gazti horrek eskatu eskero erakusketa bat edo pankarta bat ipintzeko behie zulatziek, bai eskoa emango jaken ala ez. Eta buelta guzti hau emon da, pankartak, erakusketak eta abarra esan eta gero, gureneke jakin, zeintzu diren pankartak
jarritako pankartak kentzeko edo eskentzeko irizpidie. Irizpidierik ez badau, zeintzu dizen arrazoiak eta arrazoirik ez badau, beste aitzaki bat, izie dela edo motz geratzen dela. Zeba dinot, erabakiak justifikatzen ez dizenien, zuk askotan izan duzu, Jose Mari, hemen erabaki zegartzeko gauz, eta erabaki horren inguruen kritika jasotzeko, bebai. Kritika bat baldin badali burutegi eskatzen dagoela baton batek eta pankarta bat ipintzen badau, ez dut uste kritika haitxik izango dela. Izango da igual nok ipini dagoen edo ez dakit zein izangoan, hori ze da lehenengo galdera, zeintzuk irizpide erabiltzen diren, kartelak eta pankartak kentzeko. Eta bigarrena esan dope bai, unben minbiziaren inguruan ez dutela berbareik egingo, baina badau beste ekintza bat, beste erabaki sorta bat, udaletxe honetan hartzen dena, eta berriro dinot, ez dakiguna zeintzu diren irizpideek, arrazoiek edo atxakizek. Eta ipiniko dutzut azken adibideek, kale nagusien sarratzia edo sarratzia. Azkenengo bider sarratu zen, duatloi bat edo kirol proba bat egon zanien, eta kirol proba hori hain zuzen be, enpresa pribatu batek antolatzen eban. Aurreko baten sarratu zen Gargantuan inaugurazioarako. Eta Gargantuan inaugurazioarako, kalie sarratuta egon zen, arratzalde oso baten. Da justo indela egun batzuk, eukidugu hemen, umen minbiziaren aldeko ikerketa bultzatzeko lasterketa solidario bat, eta kalie ez da itxi. Eta ikusi nabezanik umiek bidegorritik korrika egiten pentsaren erartean, bueno, seguro hau bada apur bat kalie baino, baina kalie esan itxi. Eta galdera da, zergaitik esan itxi, arrazorik badauen, arrazorik ez badau zein da itzakize, eta honena izango litzateke jakitzea zeintzu diren irizpidiek. Bai sarratzeko edo sarratzeko eta eskarizek egiteko. Orduan, las preguntas son dos, José Mari. Una, ¿qué criterios se utilizan para permitir o no que unas pancartas aguanten más o menos? Y otra, ¿qué criterios se utilizan para decidir si la calle se cierra o no se cierra? Y te he puesto el ejemplo del duatlón y la carrera solidaria en favor de la investigación sobre cáncer infantil. Para el duatlón se cerró la calle, para la carrera popular no, cuando había un montón de gente de Gernika participando. Bueno, lo de mien minbizizena Iñaki kontekotzu, informar señor falta de cosu, al debatera. Y bueno, has hecho una gran apología de la pancarta, súper apología. No sé si hay que permitir esta, casualmente es porque hoy me ha traído a la Policía Municipal. No, espera un poquito. Hoy me ha traído a la Policía Municipal, no quiero mostrar aquí, pero por si no tenéis, si tenéis, te doy una copia. La puerta principal del ayuntamiento, las dos, cerradas a cal y canto con una pancarta. Espera, no, quieto, tranquilo, has hablado. Yo creo que esto había que permitir, ¿no? Una pancarta en el ayuntamiento, como es de todos, vienen unos, no sé quién, cierran con una pancarta y punto. ¿Este es el método que tú apoyas? Pues yo no apoyo este método. Hablando se entiende la gente, y no viniendo, como han venido hoy, que habéis hecho otra apología de apoyo a estos jóvenes que han venido aquí, han entrado aquí y han venido a un salón de plenos y se han sentado en los asientos que tienen que ocupar nosotros, los cargos públicos, y decían que no se iban. ¿Apoyáis eso? Pues yo no. ¿Por qué? Porque hay unas reglas del juego en este mundo, mínimas, de respeto y consideración mutuo. Pero vosotros apoyáis. Y luego, pues han dicho que ellos querían hablar de la forma en que está, cuando vosotros sabéis que eso está establecido, no por mí, sino está establecido de esa manera, que cuando alguien quiere intervenir para tratar un tema en un salón de plenos, cuando hay un pleno, lo solicita por escrito y se le deja. De hecho, si recordáis, el mes de marzo, los representantes sindicales lo pidieron y hablaron todo lo que quisieron. Pues hay unas mínimas reglas de juego y de, no sé, de intercambio. ¿De acuerdo? Bueno.
Dices que no quieres hablar del Liburutegi, de la biblioteca. Yo sí os voy a recordar un poco, porque todavía tengo memoria, creo que bastante buena, creo. Cuando yo entré de alcalde, en el año 2007, junio del 2007, que fui nombrado alcalde, el siguiente mes de julio, el Departamento de Educación, dijo, tenemos el Berrichegune, el Centro de Orientación Pedagógica, en un edificio municipal, en la tercera planta, en el Sagrado Corazón, el antiguo Sagrado Corazón, donde está el Euskaltegi en la primera, y el EPA en la segunda, y en la tercera estaba el Berrichegune. En una superficie de 270 metros cuadrados. Ese Berrichegune, o Centro de Orientación Pedagógica, da servicio a todas las escuelas de Busturialdea, a todos los centros de Busturialdea, y de Lea Artibay, Bermeo, Mundaka, Guernica, Ondarro, Alekeitio, Marquina, a todos. Con 16 profesores que trabajan ahí. Entonces nos dijeron, vamos a ir porque necesitamos más espacio y tal y como está distribuido este edificio, el que estamos actualmente, y por los ratios de superficie necesarios, pues no podemos continuar aquí y vamos a ir a uno de los edificios que es donde están ahora, del Paselecu. Bueno, entonces yo les trasladé que era interés nuestro en hacer una biblioteca nueva ahí. Bien, y nos sentamos y empezamos a hablar. Que, por cierto, pues bueno, la gente que estaba entonces, me acuerdo ahora mismo de Ana Sagasti, que era el delegado de Educación, bueno, él veía lógico la petición nuestra, y la verdad es que se comportó bien. Un inspector de Hacienda, un técnico superior de Hacienda, digo yo, inspector de Educación, un técnico superior de Educación, y nos dijeron, bueno, pues vamos a valorar vuestra propuesta, pero tenéis que darnos una alternativa real. Bueno, entonces, ellos dejaban el centro, donde estaba en la tercera planta, 270 metros cuadrados. Nos daban, desafectaban las dos escuelas del Paselecu, la de chicas y la de chicos, cada una con 715 metros cuadrados, que son 17.430 metros, más los 270, 1.700 metros cuadrados, y la alternativa nuestra fue darles la tercera planta, la última planta de la Culturechea, donde está la escuela de pintura y fundamentalmente una zona de almacenaje. Entonces ellos dijeron, bueno, 326 metros cuadrados, es un sitio con luz natural, que está bien, de acuerdo. Entonces ya estaba negociado. Los dos edificios del Paselecu para el ayuntamiento. En uno de ellos íbamos a hacer la biblioteca. De hecho, se encargó el proyecto y se hizo el proyecto por un arquitecto de Guernica que había ganado un concurso en otro sitio para una biblioteca. Humberto Fernández. Bueno, trajimos aquí al Pleno la desafección, cada uno opinó como quiso y hubo que retirar porque yo me quedé solo con el apoyo de los que eran mi grupo. Y el grupo que gobernaba con nosotros, que era el vuestro, mira para allí, cambió de nombre, el vuestro, dijo que no estaba de acuerdo, y por eso no salió el tema de la biblioteca. Es así. Y ese pleno fue el 30 de abril del 2008. Además de eso, como ese edificio de la Casa de Cultura, no tenía ascensor, se habló con Ana Sagasti y dijo, bueno, pues si se aprueba eso en el Pleno y se desafecta,
también estamos dispuestos a poner el ascensor. Como no se hizo, pues así siguió. Y al cabo de año y medio hubo que hacer el ascensor, que nos costó 89.782,05 euros. ¿Por quién está, respetando lo que se, por quién está sin hacer la biblioteca que ya tenemos proyectada? No me estoy inventando absolutamente nada. Y éramos socios de gobierno, con las siglas, las que sean, nosotros Eusko Alkartasuna, y los antecesores a vosotros con otras siglas, y bueno, pues se pensaba de forma distinta, y no salió. Y ahí estamos, y qué casualidad, han pasado 9 años. O sea que todo esto tiene unos antecedentes. Unos antecedentes. Se puede decir misa, pero lo real es eso, y ahí está el secretario y la interventora, que eran los mismos, para certificar que lo que digo es cierto. Así de claro. Así de claro. ¿Me puedes repetir la respuesta a mis preguntas? Yo te he dicho, tú has dicho, has mezclado mucho. Vale, ¿te vuelvo a preguntar otra vez? Yo respeto lo que has mezclado, espera, se te va a pasar. Lo de los chavales, has defendido lo de los chavales y las chavalitas que estaban aquí, ¿no? Yo te he dicho que eso no son métodos y te he dicho dónde están los antecedentes para llegar hasta aquí. Y eso que acabo de decir es cierto al 100%. Y ahí está, y puede hacer con la cabeza así, si no dice, vaya, el secretario. ¿Es así o no es así? Vaya. Pues claro que vaya. Bueno, luego te he dicho que no estás, te he dicho que has hecho apología de la pancarta, y ya te he dicho uno de los motivos de la pancarta, ¿dónde? Y otra, que hombre, otro de los motivos, hemos dicho, el que ponga la pancarta que lo quite, pero que no ponga donde le dé la gana. Porque en este recinto, que es el de la Casa de Cultura, el Ayuntamiento, el Museo de la Paz, el Euskaltegi y demás, pues eso hay una norma no escrita de decir que eso hay que respetar. Y esa foto donde te cierra, pues tú igual aplaudirías. Pues yo no aplaudo. ¿Cómo se puede poner de puerta a puerta las 2 puertas de entrada al Ayuntamiento y tenemos que respetar la pancarta? Por favor. Y luego lo que has dicho de cerrar la calle, cuando ha sido, pues eso que ha sido un verdadero éxito, por cierto, la llamada que hubo para recolectar esa cantidad de dinero para investigar el tema del cáncer de niños, ¿no? Pues Iñaki te puede explicar mejor que yo porque estuvo con la organización y él organizó junto a ellos, o apoyó todo eso junto a ellos. Y no pidieron en ningún momento cerrar la calle, en ningún momento. Para que tú, ¿se te ha ocurrido que había que cerrar la calle? Pues muy bien, muy bien. Pero ahora te va a contestar, él te contesta eso. Sí, lo has contado, pero... Ya está. Porque yo no te he preguntado eso. ¿No has dicho? ¿Qué has dicho, pues? Que a ver cuáles son los criterios para cerrar la calle. Si con pedir vale o si hay que hacer algo más. En el caso de la marcha solidaria no hizo falta ningún criterio. Porque tú lo has dejado en el aire, como que estamos en contra de recaudar fondos con esos fines. Bueno, pues te voy a contar cómo fue. Estuvimos el jefe de la Policía Municipal y yo, con 2 representantes de la Cuadri del Hospi y otros 2 de la asociación del Club de Atletismo, que eran los que organizaban. Y nos dijeron que no necesitaban cerrar para nada. No hizo falta ningún criterio. Galdetzen dut irizpideen inguruen, que cuáles son los criterios. Zein bide, nun ipini bidez pankardak eskentzeko, bat. Eta zelan eskatzen da, kaminoa sarratzia. Ez badau idatzite ordenantza bat, igual, momentu da jesartzeko eta prestatzen hasteko. Badinotzut, arrazoiak eta irizpidek ez dauzenien, ematen du, arbitrarioa dela. Ez dakigu, zelan eskatu. De arbitrario, muy relativo. Y hay mucha gente y se ha discutido en diferentes, la legislatura anterior también y la anterior. Había gente que le gustaba hacer pintadas. Este año hemos tenido pintadas. Se ha gastado bastante dinero quitando pintadas. Por lo visto hay que aceptar. Yo siempre he dicho, si se pone pancarta es una cosa poner la pancarta y cada uno hace y expone y tranquilamente
Pero luego la retira cuando ha pasado una semana, o 4 días, o 8 días, o los que fueran. Otra cosa son las pintadas. Aquellas 2 columnas que están en esa calle, en la calle Juan Calzada, de antes de la guerra, estaban pintadas. Spray y pintar, y absorbe la piedra esa y a ver quién quita. En el Paselecu de muchos años, los pocos edificios que quedan de antes del bombardeo, esas columnas, si veis, están machacadas. ¿De qué? De pintadas. Y había gente que aplaudía las pintadas, y yo no. Yo decía, el pueblo vamos a intentar tener limpio. El que quiera manifestarse tiene todo el derecho, con pancarta, pero no puesta donde a uno le dé la gana, no en la puerta del ayuntamiento, sino en un sitio normal. Y luego quitar. Ese es el criterio que se usa, el del sentido común. Criterio de sentido común. Bueno, aspaldiko pleno batean, uste dut ana izan zala galdetu ebana, 2014an uztailean osoko bilkura horretan, galdetu zania zer dela eta eskendun Eusko Jaurlaritzako erregistro, ez dakit teknikamente zelan deitzen dan, erregistro hori, zergatik eskendun ematen zerbitzu hori udaletik, ze horrek hiritar askori kenduko txo bilbora joan biharra, edo hainbat tramite. Hori izan zen lehenengo bider eta mozino bat egon zen ganera uztailean 2014an, gero 2015en, honetan anak gogoratu eban mozino hori eta galdetzen ebania zergatik. Nik bietan erantzun eban, hor nik pentsatzen ebalako ala izango zala, az edo lehiatila bakarra bere ala izango zala, eta bertako zerbitzu bat izango zala, eta logikoa zala, dana integritate batean, osotasun batean emotie, eta horretan be, eta ados egon ginen gainera, anak behin eta berriro azpimarratzen eban, horren beharrezkoa zala, ze jenteak joan behar ebala, edo alboko herrietara, erregistroi dekienak, edo eta, Eusko Jaurlaritza bertara, Bilbora delegazioa dana dalakoa. Eta horrek kenduko eban arazo asko jenteari gainera garaia eta urtien zehar tramite piloa egin behar izaten dienak eta ondo egongo zen. Hau, dinot azkenengo galdera izan zen 2015an, 2017an gaude, 2 urte dara zuez gobernuan, az martxan dago zorionez, kostada baina zorionez, eta jakin gure dugu zelan dagoen eta zergatik ondino ez dagoen erregistro hori martxan. Egiz esan da, zeuk esan dozulez, martxoan hasi izan, ez badot, txarto ez badekot buruen funtzionamentuan, eta bai da, asmoa zerbitzu hori martxan jartzea. Zudin ozulez, alboko herri batzuten tokaten jaku, niri betoketan nik egiten dodan lekuen horrelako gauzak egiten, eta bai nik usten dut zerbitzu hori emotea udaletzen partetik ondo egongo litzatekela, eta ni behintzet horren apostu egingo dut eta horrerantza egingo dut. Izango litzateke Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmen bat sinatzea eta aurrera joatea. Lo pasazka ber, martxoan hasi gara azekin eta apurka berton dauzen jentea bebai apurbet egunar erabiltzen dabezen programak eta ez programak. Manuala gehien bat, bere ganatzen da benien, gero eta zerbitzu gehiago emango dugu. Baina jakin daizunik astute ez daukadala zerbitzu hori eman behar dugunik udaletxe honetan. Bai, segurunago astuta ez dekozule, garai horretan gainera defendatzen zen duen, naiz eta azondino martxan egonez, bardin zala eta eskatu behar zala zerbitzu hori eta ekarri zerbitzu hori berdin da zegoen ala ez, eta nik uste nuen aldo horretatik gehiago arinduko zenuela edo bai ikusten dut bardin antzien gauzela. Espadarindu da, apurbete zantzutena langileko orain arte bere ganatzen dauz, edo ikasten dauz, horre erabili behar daben manuala gehien bat, eta egin behar dabezen tramitak, eta hori gehiago sartzea apurka joango gara, baina jakin daizun, bai,
zerbitzu hori behintzen ikusten dut, hemen gauzen danon asmoa dela emotea, ze aurrerakuntza ikaragarria da herritarrentzat, bai. Bueno, nik azken osoko bilkuran akta irakurri dut, eta harritzen hau eta posten hau aterpetxe hitza askotan agertu dela. Baina harritzen hauela da, zoritxarrez bebai, dana egiaz dela, horra agertzen dana. Ze aipatzen da, lanbide ekimenako azkon batzarrien, landu gendu zala aterpetxeko kontratuaren pleguak. Eta ni azkeneko batzar horretan egon nintzen, bai, hemen dago ata, jo udaletxeko atan jartzen dago. Eta ni batzar horretan egon nintzen, eta hemengo baten batzu gehiago egon ziren, eta uste dut 5 segundotan aipatu gendula pleguak. Eta zan nire galdera bati erantzuteko. Ze, klaro, zorionez, dekot hemen lanbide ekimenako akta, bai, jonek emondozten, eta hemen momentu baten nik galdetzen dut, irakurriko dut hemen agertzen dela, beste behin ere 2. kapituloko gastuaren inguruan erreparatzen dio Lezami jauna, aterpena. Zertarako da jarri den dirua? Lejarraga jaunak erantzuten du aterpetxa zabalik izateko eta horren gestioa egiteko ipini dala diru hori ekainera arte. Aterpetxaren plegoa denon artean onartu arte eta lizitazio publiko atera arte. Jarraitu gota apurbe, Lezami jauna salatu du egoera eta hori. Orden, momentu horretan bakarrik aipatu zen pleguak. Eta nik, harritzuten hau, ze ez daki bada zure errakuntza bat, edo nahita egin zen duen, birritan iruitan aipatzen dozu guk ez dugula egin ekarpenik kontratu barri horretan. Eta harritzen hauela da, birritan azaldu zen dula. Zelan egingo dugu ekarpenak, ez bagara batzartu kontratu barrirako. Batzar horretan denbora guztizen egon ginen, berbaitzen aurrekontuetaz. Denbora guztizen. Orduan, ni komenigarria ikusten dut, eta horregaiti da erregu bat, lanbide ekimenako batzarretan, edo zein erakunde autonoma batzarretan berbaitzen dana, gauzak ondo esatie. Ze gentieri, importaten jako asko batzordetan eta erakunde autonomoetan berban eitzen dana. Bueno, lehenengo esateko, azkenengo aktie lanbide ekimenetakoa, urrengo bilera, teko gule amendik aste betera edo bire, horra aprobetan dela. Momentu honetan, akta hori borradore bada, da orduen, zuzendu bier badan, zuzenduengo da. Esaten dutena da, osoko bilkurako aktan agertzen dela, zuk esan dokoa. Nik esan abena da, bilera horretan, zuen aportazioak eskertuko zirela. Bale? Ekarpenak eukiko dozu ez, Gizeo? Bueno, aurreko plenoan, aurrekoan edo bi aurrekoetan ez dut ondo gogoratzen, galdetu gendun eta ekainaren lehenengoa da Pilar bertan, eta horre galdetzen gendun eta berriro galdetuko dut zera berdintasun zerbitzue eta kontsumoen prebentziorako zerbitzuen egoerien etorkizune zelan dauen. Badao plan bat, batez menpekotasunen zerbitzutik, plan bat 2013-2017 implementatzeko, aurtengo handino ez da amaitu, plan honek jotzen dio eta ikutzen du hainbat linea desberdin ume txikizetatik hatzitze prebentziorako nagusien zerara arte, hainbat programa die eskolekin, elkarteekin, banakakoekin, eta bar, zue badakizue, eta, antza, eta hori holan esan jakun aurrekoan, mankomunidadera pasatzeko asmoa dagoela bi zerbitzu hauek, eta,
honen zerbitzu honen kontratua ekainean amaitzuta eta mankomunidadetik ez dut ikusi mugimendurik jakin gure dut, ea pasako diren benetan edo zerbitzu barik geratuko garen 25 urte ostean. Ez gara geldituko zerbitzu hori barik, plego barrizek gauz prestetan, arazo batzuk egon direlako, eta mankomunidadetik dauen erantzune, mankomunidadeko presidenteak emongo dutzu. Bueno, printzipioz eta harinako plenoa bai esan zen zerbitzu honen mankomunidadetik emongo direla, baina momentu honetan eta aurrekontuak ebilgaren egiten ikusi dugu kartera dekretua kontutan aukitze hainbat zerbitzu emon behar direla eta printzipioz aurton lere dinona. Udaletxeak plegoak aterako ditu eta datorren urte baterako edo ja dekretu karterako zerbitzuak aurrerantza joanez pentseko da edo bueltatxo bat emongoiako mankomunidadetik zerbitzu honek emotea. Baina printzipioz aurton ezinezkoa da, ez da, ezinezkoa esateko erabat da, baina ikusten dugu urdaletziak diru gehiago ipin beharko da bezala, ze hor dauzen eskumen batzuk udalengan jausten dira, dekretu kartera kontutan daukita, orduan aportazioak handiagoak izan beharko dira udaletxe guztiena, eta pentsa da aurton zerbitzu honek ez emotea, eta printzipioz udaletxetik leirik esan dabe moduan plegoak prestatzen edo gabiz eta begiratzen, eta leirik esan dabena. Bai, harritzekoa da, ze aurreko plenoan izan bazan, aho bete esan zendun lana, seguru zegoela, herriekaz eta berbainte dagoela, eta leirepe bai esaten eban, seguru mankomunidadetik emongo dala, zerbitzu hori gu horren kezkabe azaldu gendun, ze, bi pertsonak emotie, 20 udalerri meretzi edo ez dakizen badi ezen mankomuneta, ikusten da egori aldatu dala, eta leire esan duzu pleno ekasa biziela, orain plenoak plegoak prestatzen. Gitxi gora bera, noizko egongo diren badakizu, zerbitzu orain amaitzen da. Eta bertan bera geratuko da, ez dakizen bat hilabetetan, eta zerbitzu hori emon barik, eta ez dakit zelan erantzungo jakon egiteko dagoen guztiari. Ez du pentsetan denbora askorik tardeko dugune pliegoak ataraten, eta oinamitzen dalea zekainen, pentsa dugu zerbitzu hori ez gelditzie einbarik eta akordio batera heltzie enpresarekin pliego horrek atara arte. Bide batez, berdintasun zerbitzua bebarne dagoenez, kontseilua deitzeko asmori badauz, aurrekoan deitzekoa zan eta galdera da, bertan bera geratu zen arazoren bategatik, eta ia pentsatadeko zuen zein fetxatan deitu berriro kontseilua? Ez, berbain berdot izonegaz, berdintasunko teknikaria dalako, eta egiz izan nire eraso pertsonal bategatik zan egin, eta geldituko gara egiteko eta berbaitzeko pasedan guztiari buruz azkenengo batzarrera arte. Nik beste galdera bateko txarritzen, galdera bat ez da informazio eskaera bat, azkenengo plenoan eskatu gendu zen 2017ko aurrekontuek eitzeko inzien inkesta edo galdetegi horren zerak, eta ez dugu zondio jaso. Otsaien 23 bukatu zan epie ekarpen horrek eitzeko, bukatu zanien ogasun batzorde bat eskatu gendun horrek aztertzeko, aurrekontuek egin zien eta onartu zien, eta ez dakigu ekarpen horrek jaso dien, ez dien jaso, kasuen jakenen kasu, ze motatakoak ziren, edo ez ezer, esan doten moduen, aurreko osoko bilkuran eskatu gendu zen, emongo jakuzela esan zan,
eta, bueno, alan dabe, badazpada eskara ofizial bat engendun, eta e-mail bat be bidali izan. Eta ondino, ez dugu informazio hori jaso. Osa, dinot, berez errezadan kontu bat da, ez da txosten baten bier, ez da inungo ikerketariken bier, da dausen ekarpen horrek jaso eta pasetie. Da, dinot, hemen askotan egin da berba kolaborazioaz eta gure lana zein izen bier da, baina benetan asko zailtzen dugu gure kolaborazioa, gure lanketak eta gure lana eskatzen dugun informazio errez bat emoten ez da nien. Ez dugu lertzen 3 hilabete egon berrizeti informazio hori jasoteko. Azkenengo plenoan, esan utzun, gai jau dauzenien, urrungo zera ogasun batzorde ditzen dugunien, beste gai batzuk ez batera, honen azalpen guztiziek emongo dira, da honen joztu gukin, horrek etxide, ez da besteri. Ja, baina guk ez dugu eskatu azalpen bat emotie. Bueno, hori ogasun batzordien ditzen bazue, edarto, dan artien aztertuko gauz, jazteko igual zentzu askori, baina ekarpenak eurek nunun dauz. Osa, dinota, hain erreza pasetien moduen, eta bai, ez dakit zenba denpora itxarongo dugun ogasun batzorde bat deitzeko gaizek egon arte, baina gauza bat, aspaldi landu zana, eta beste eskara baten gendun, mesedez, ekarpen horrek jasoteko, ez dut pentsetan, ogasun batzorde batera itxaron behar dugunik eskatzen dugun informazioa jasoteko. Batzorde asko denporan gitzitzen batzen die, batzutan sarriza edo ez batzutan ez sarriza, orduen segon bigara 4 hilabete itxaroten eskatzen dugun informazioa urrengo batzorde baterako emoteko. Barriro inotzut urrungo ogasun batzordien ikusko guz. Hori bai, baina inotzut horregaitzik esan emolden be. Izen iparik, noken jaben ekarpena hori ez da bertuko. Baina beste guztize, bai. Bueno, nik beste galdera bateko. Testaki Mariari edo norita da eskolabideaken inguruen. Bueno, han begoten da mai bat, nun eskoletako ordezkariak eta osasunzareko ordezkariak eta mediku batzuk eta hor dauen enpresa bat kontratatuta bebai proiektuan laguntzeko eta hor batzen gara eta nahiko giro majo dau eta gauza askotaz eztabaidatzen da, ni saiatzen da apur bate aparte egoten edo isilik egoten, oposizioko ordezkariena, Espainia ez dekot eskumenik eta uste nahiko ondo lantzen diren gaitzek, baina horre erabaki batzuk hartzen dira, erabaki batzuk udaletxeaz edo udalagaz ez errikusi edeki eta ona imaginetot ekartzen dizela eta erantzuna emote jakela. Eta horre pasadan bileran bai egon zan galdera bat, horre ikastetxe bakoitza ibili da beren arazoak eta saltzen eta umeak oinez joateko zeintzu hobekuntzak egin aldiren eta aztertzen eta proposamen batzuk egon dire, zebrabide pintxateko eta baita be azkena izen da autobus geltoki bat ipintzeko horre mestika baso ez Allende eta Zebraltu ikastolan inguruen zebrabideen aurretik izeteko. Hor, nik uste eskari bat egon zala eta azkenian amaitu zan seinale bat hor ipin izan eta egon zan denbora baten horre autobusa geratzen, baina batean seinale desagertu egin zan eta kendu inda eta geltoki hori kendu inda eta bertan maizen bai plantea esan baseaitik eta esan ikastolatik ez izan etorri ekentzeko eskaririk eta badinotzut nik errespetu zentzuna benan zuken zan zenduna Maria enterako zinela eta jakingo zendula eta galdetuko zendula eta ontsa galdetu gure dutzut hori geltoki famatu horregaz ze pasedan. Azkenien aldatu da lekue udaltzaingoaren kriterioa nizpidea segitzen eta gorantza eroan da, baina hori izan da udaltzaingoen arabera. Eurek gomindatu dabe, harinau pentsa dugun lekuen ez egotie eta aparejadoriekaz eta udaltzaingoko udaltzain nagusiakaz
onartu zen eta adostu zen beste lekura erbatie. Eta hori esango notzon beste urrengo bilkuran. Eta horregaitik izen da. Eta nik uste dut idurre enpresako ari ja aritzek ja saldotzon, baina, bueno, bada espadan berriro esango txatnik ze barikuen egon gara beragaz, eta horregaitik izen da, udaltzengoen irizpidea segitzen. Bueno, nik betiko lezapurtxuet zer dekun eskuartien esan. Han Santa Luzizien, badakizuan izan, hori La Fuente Seca edo esaten dana, da neguen basarra dute egon da. Da, datorren zapatuen mingo dela martxan, ze asko galdetu indeue, no si mingo dela martxan. O sea, La Fuente Seca que se hizo en el proyecto de Santa Lucía, de esos chorros, que había mucha gente con estos días de calor que ha habido, a ver cuándo se pone en marcha, se va a poner el próximo sábado. Yo he estado hablando con los técnicos hoy y me han dicho que el sábado van a poner en marcha. Luego, que en Santa Lucía, que hemos hablado muchas veces, esos baños públicos que se van a hacer en ese edificio contiguo a la ermita, que ya han empezado los trabajos, y lo que habíamos dicho, que era para discapacitados, otro de señoras, otro de caballeros, y que a mediados de julio posiblemente estén acabados. Eso es lo que me han transmitido. Gero, umien jolasak, badakizu igez, hemen mingendu zen San Juan Ibarreko parkien, aldatuen ziren, eta barrezik imini, eta horregaz jarraitzute, imintzen die, han Aite Luis Villasante, han ospitzalan errin da zuen etzitan parke handi bedao, hango gurasoak eskatzen izen debe, dan imintzen da. O sea, en el parque ante Luis Villasante, que no sé el número exactamente cuál es, ahora mismo hay una mesita de ping-pong, se traslada a la mesa de ping-pong, se desplaza y ahí va un juego de niños, pues de la misma calidad que en San Juan Ibarra, porque estamos poniendo la misma calidad en todas partes. No discriminamos, calidad la misma, tanto en el centro como en los barrios. Luego, la parada del bus. Hace tiempo que hablábamos de un reloj que está en todas las paradas de bus y estaciones, y esto ha sido muy laborioso según los técnicos, porque pidieron una casa, el señor se puso malo, se puso enfermo, era una familia la que fabricaban los relojes, y luego, pues bueno, pasó lo peor, que falleció, y bueno, y al final, para cuando han localizado a otro, pues ya está el reloj aquí, tiene un diámetro de 80 centímetros a 2 caras, se va a colocar en la parada del bus, su precio IVA incluido es 4.100, la columna es aparte, la columna es de 5 metros de altura, esa columna la hemos recuperado, de que estaba ahí donde hay material, entonces lo que se ha hecho es poner en condiciones la columna y a esa columna se le va a colocar el reloj en la parada del bus. Y por último, el parking de Santana, que es posible que en los próximos 15 días esté acabado. Veis que en una zona se ha subido de cota, eso se inundaba, pero ahora se ha hecho porque claro, subía la marea y viene una ría de la zona de Forua interior, y entonces cuando llovía mucho se llenaba y subía la marea y reventaba, salía, ¿no? Y hubo problemas más de una vez. Y entonces, bueno, se ha actuado en esos tubos, en esas conducciones. Creemos que si no se solventa al 100% andaremos cerca para que no se puedan inundar, pero bueno, que ahí está, el parking estará para 121 plazas más y que bueno, que creo que eso mejora la calidad de la gente que viene, no solamente de propios de Guernica que van a los campos de Urbieta, sino de la gente que viene los fines de semana con sus hijos a jugar los partidos, de cadetes, de infantiles y demás, ¿no? Y bueno, pues de momento eso. Zatxo bat, esan dozunaren arira eskari bat, aitzatu dozuz aitabi esateko umien jolasakuk aurreko osoko bilkuran aurrekontua zeion ginenin berbetan bai izan gendunia posible badan ume mugikortasun arazoa dekizen umientzako
jolasak izetie, adaptauek izetie, beste horreri be aukeratxu bat emoteko posible da neinen bintzat ekipamendu batzuk ipintzen joateko. Hori ondo dau, hori esan da dau, teknikoek eurek etxen du bez, nik uste dut eskara egin dauz. Horrek jolasak ez dieia estokien egoten. Zuk eskaera etxen duzu, fabrika bitxen duz berrizek, hilet ardi dolan tardetan daue, da horretxek esan duztie ustalien erdireko gongo direla. Bueno, da beste barik.